Euron Beñat! Egunon, Mikel. Landarekin ongi moldatzen, ari ez gizona? Eunero atea behar dituk. Bai, eguzki hartu behar dute. Eunero jaten dugu eta hauek ere behar dute. Hombre, bilek. Hoxe, herri jo guarda, ire taberna irekin itzein nahi dit. Hau alda? Bai, pasa. Tira, nagusiatak, tira. Bueno, Beñat, herrio guarda jatetxea hau oso ezaguna da, nanin zuek zenbat daramazu hemen. Ba, gu, aste honetan, aurrekoan genitun, 8 hilabete. 8 hilabete? Abendun iriki genuen, Santo Tomasetan, eta ordu arte hementxe gaude gutxinaka. Beñat, eta hau itxita zegoen ustut, ez? Herrio guarda, eta zuek pentsatu zenuten. Aiba, guk hartu eta guk irekiko dugu. Bai, pena emate zegoen azkenean horren maitatu ezan jatetxe bat itxia egotia. Asmoa genekan zeo irikitzeko, eta esan genuen, bueno, pues... Ba, aurrea. Tradizioko rezeta horiek bai saiatze gela mantentzen, baina bai emate jola gure puntutxo hori. Goizu kaldaritza toke batzuk sartu izkeula, baina gehien bat garrantzi handina emate jola da bertako produktua izatea, garaian garaikua, alik eta impacto ambiental gutxien eukitzia produktu horrek. Aizu Beñat, eta zein da gaur egun herrio guardako, ez dakit, pintxo do plater nagusia? Ba, bueno, pintxo do plater nagusia berez euki ez da gauz, denbora aldiro aldatze du karta, oain gero egingo dugun bezala, ba, tomate zopa bat iteuna amuarrain marinatua eta ketuakin, baina baita ere goizugu, ba, igual platero pintxo bat gatu zaiguna pixkat jendia presente gatu zaiguna izango zen gure kroketa. Nire dut Beñat, zuk niri erakuste sukalde horretan zer egiten duzu, bai? Hau Santian, eso zilua. Santi, fenomeno. Haure sukaldaria? Bai. Oso ongi. Santi, nahi duzunean, venga, eman eurra. Ba, lehenbizi amuarraina marinatze deu, gero marinatuta gero ketu ite deu, eta prozesua bukatze unean gero laminatu ite deu, eta oliotan gordetze deu. Tomate zopantzako lehenbizi batxuria eta kominua pixkat tostatze ditugu. Ze goxua. Tipula potxatuko deu, koloreik hartu gabe, dana ondo potxauta donean, botako jo tomatia. Gero dena ondo trituratuko deu, fin utzi, eta hotzian gordeko deu. Montatze momentun, ingo deuna pikuk parrillan sartu, eztiur batekin, atea, moztu. Bueno, eta honekin ja bukatuko genuen tomatiakin. Honekin ja bukatuta dago. Santi, cuidao. Boa, zer dekau gizona. Aizu, baina kanporateatzeko Beñat, geizki? Ez, baina hortan pentsatu dugu. Ze pentsatu dugu? Leheno aipatutako kroketa batzuk egin dugu. Erki ba, Beñat, placer bat izan da, eta nik kroketak eramango ditut. Aio, hurrengo arte! Aio! Herrio guarda jatetxak lortu du nire kalitatezko zeioa. Herrio guarda, hora! Norbaitek kroketa bat probatu nahi du? Kroketaz, egunon. Erra usaia. Kroketaz. Jou, bon apik. Iritsi aurretik, ja martxa. Ez zute sekula probatu horrelako kroketa? Zenadia? Karo, zerrenak dira, nik hori xirakin, ea asmatzen duzu. Hartu, eta honek behitu zerakan, sapore. Errata. Zeliaka nahi. Baina zuetzara zeliaka. Esto balía, que mentirosa. Hau ez da zeliaka, que mentirosa. Iepa, kontuz bai, suabe, errazak eta. What's the taste? Lobster or... Lobster esan edo? Bogabantea da. Bogabantea. Okay, is possible. Rollo mejillón. Rollo mejillón is possible. Bakaiua. Bakaiua. Pentsazak ongi gizona. Arratsaldeko 6-tan, horrela iten badok, berriz erortxe izango duk, hortxe dakak. Goxoa do, Goxoa, hombre. Nahi atzo kroketa bat probatu. Zeliaka naiz. Bez badia gluten gabekok? Hernean inmundu guztia zeliaka da, guantxo, du naiz beste batekin da zeliaka dela. Probatu, einu koska, lasai. Marisco, zerbait, gamba bat, olako zerbait? Claro, marisco, gamba, zerbait, oso ongi artista. Bai, arrago. Txibiak eta gambak ditu. Maravilla, bai. Jarra. It's the chibis to the gambin. Jarra. Chibis in the gambin. Chibis in the gambin. Gustokoa, ona, sanamari horren aiteko lokok, bale? Chibis to the gambin. Venga ba, aio artista. Bota bostekori. Sei hor musikakin tope, bale? Yo, ring the right, yo.